Energiaren krisi betean eta inflazioa 10% gora dagoela, Euskal Negoziazio kolektiboak aurrera pauso handia eman du. Arabako metalgintzan akordioa lortu dute SEA patronalak eta sindikatuen ordezkaritzaren gehiengoak. Labek, Komisiones Obrerasek eta UGTek lan hitzarmena adostu baitute 2025 urtera arte. Elak uko egin dio akordiorako oinarrian egoteari, gabezia handiak ikusten dizkiolako testuari. Bertan bera gelditu dira, bihartik aurrera aurreikusita zituzten greba egunak. Kaixo guztioi, eguerdion ongietorriak gurean gaur magazinera. Iraiak 20 ditu gaur, asteartea da eta esan bezala metalgintzako sektoreak lortutako akordio horixe da, hain zuzen ere energia krisia hasi zenetik eragile sozialek lortu duten lehen hitzarmen kolektibo handienen artekoa. Soldatak 15% igotzea akordatu dute, hain zuzen ere akordioa indarrean dagoen epea eta hura iraungitzerakoan ere gaurkotze klausula bat aplikatuko da, KPIa soldata igoera baino gehiago izan dadin. Mahai negoziatzailea berriz batu zen eta SEAk patronalak proposamen berritua ekarri zuen. Sindikatuek adierazitako puntu batzuetan mugimenduak eman arren, ez ziren nahikoak izan, eta berriz elkartu ziren arratsaldean bilera batean. Azken bilera horretan, LAB sindikatuak bere afiliatu eta delegatuen berrezpenaren falta aurreakordioa erdietsi zuen. Berebiziko garrantzia ematen diogu ere langileek, metaleko langileek ez dutela galduko erosalmenik hitzarmenak irauten duen bitartean. Honetaz aparte, kontuan hartu behar dugu ere, metaleko langile bat lan istripot jasaten balin badu lehenengo egunetik 100% osagarria jasoko lituzkela soldata errealetan, eta horretaz aparte ultraaktibitate klausula, inaplikazio klausula eta beste hainbat eduki. Gauza korrela, LAB, UGT eta Komisiones Obreras sindikatuek hitzarmena egin dute SEA patronalarekin eta Arabako metalgintzako 25.000 langilek lan ituna izango dute 2025 urtera arte. LAB sindikatutik azpimarratu nahi izan dute lortu dituzten aurrera pausoak. Esan bezala labetik arro gaude egindako lanagatik, egindako bideagatik. Arro gaude ez delako iaz aurtengo kontua, 2 urte daramagu dinamika ezberdina proposatzen ekinbideak eginez eta edukiak plazaratuz, eta argi daukagu hau gabe, dinamika hori gabe, ezinezko izango zela iritsi garen lekura. ELA sindikatuak berriz uko egin dio akordiorako oinarriari. Sindikatuaren aburuz SEA patronalaren proposamenak ez du KPI bermatzen, eta dioenez proposatutako hobekuntza eskazak gutxiengo batentzat dira. Kontu gehiago, ELA sindikatuak iragarri du Gipuzkoako egoitzen hitzarmena inpugnatuko duela. Sindikatuaren arabera diskriminatzailea eta antisindikala delako akordioa. Sindikatuak dio akordioa edo helburua dela langileek amore ematea eta egindako greba desaktibatzea. Gazaren beza 21%tik 5% jaitziko duen dekretua onartuko du gaur Madrilgo Ministro Kontseiluak. Jaitsiera urritik aurrera aplikatuko da eta indarrean egongo da urtea amaitu arte. Dena dela, 2023an zehar ere luzatu daiteke jaitsiera hori egoerak hala eskatzen baldin badu.
Espainiako gobernuak gazaren beza jaistea onartu du. Izan ere, Espainiako ministroen kontseilua bildu da eta gazaren beza 1,21-tik 5% jaisteko dekretua onartu du. Urritik aurrera indarrean egongo da neurria Pedro Sánchez, Espainiako presidenteak irailean iragarri bezala. Alberto Núñez Feijóo Alderdi Popularreko buruak eskatu zuen neurria inflazioaren albo ondorioak gutxitzeko asmoz. Baina zenbateko merketzea izango dute gazaren fakturan Hego Euskal Herritarrek. Okuren kalkuluen araberan 9 euro inguru aurreztuko dituzte. Hori bai, beza jaisteak eragina izango du Espainiako estatuko kontu publikoetan. Maria Jesus Montero ogasuneko ordezkarien ustez, Espainiako estatuak 190 milioi euro ordaintzeari utziko dio. Bian bitartean, Iberdrolaren mozkinek gora egin dute 2022ko lehendabiziko hilabeteetan eta 2075 milioi euroko irabazi garbia izan du. Enegaz enpresak berriz, 215 milioi euroko irabazia izan du. Bada enpresen mozkinek gora egin dute eta kontsumo prezio indizeren igoerari aurre egiteko asmoz, elektrizatearen eta gazaren beza jaitsi ditu Espainiako gobernuak dirukutza publikoen murrizketan eragingo duenak alegia. Eta eguneko beste lerroburu bat, epaile batek ebatzi duenez, udaltzaingoaren lan poltsarako ez da bebi maila behar izango. Jarritako helegitean UGTek argudiatu zuen 2021 batean egindako deialdi publikoak diskriminatu egiten zuela euskarazko bebi maila aurkezterik izanez zutenak. Uste baitu, herritarrei euren hizkuntzan zerbitzua eskaintzeko gai ez diren arren, gaituta badaudela zenbait lanpostu betetzeko. UGTek ez ezik, Komisiones Obrerasek ere jarri zion helegitea udaltzaingorako lan poltsari hautagaiei bebi maila eskatzea gehiegizkoa dela argudiatuta. Gasteizko administrazio auzitegiak emandako ebazpena gogor salatu du Euskalgintzaren Kontseiluak, herritarren eskubideen aurkakoa dela azalduta. Eta hezkuntza legearen zirriborroak desadostasunak utzi ditu agerian beste behin ere. Esteila sindikatuak salatu du sare pribatuak irautea dela hezkuntza legearen xedea. Uste dute hezkuntza legearen aurreproiektuak euskara ez duela erdigunean jartzen eta segregazioari aurre egiteko ere ez dela balekoa. Hezkuntza lege honek bi sareak berdintzen dituela, ezta? Bazala momentua egun dugun sistema dualak sortzen dituen arazoak konpontzeko, horretarako entzun ere behar dugu lege bat, ez? Horrek sortzen duen segregazioa konpontzeko nolabait, eta horrek dauke jatorria sistema dualan, sistema publiko-pribatuan, ez? Orduan, lege honek hori egin beharrean egiten duena da, nolabait finkatu zuritu, ez? Hori, eta berdindu egiten ditu edo parekatu egiten ditu bi sare titulartasun desberdinak dituztenak eta hortaz eginkizun finantziazio antolaketa eta eskumen desberdinak. Horixe beraz, Esteilaz hezkuntza sindikatuaren irakurketa, hezkuntza legearen aurreproiektuaren gainean, eta jakin ezazue gaurkoan gurekin izango dugula Koldo Tegitu ikastolen elkarteko lehendakaria, elkarrizketatu nagusi giza ama bitartetatik aurrera, etaren ikuspuntuaz luze arituko gara orduan ere. Gai zaldatuta, politika alorrean, Nafarroako Parlamentuko azken bilkurak emandakoak kontatuko dizkigu Sandra Urra lankideak, Volkswagenen emango diren aldaketak izan zirelako eztabai nagusietako bat atzokoan. Egunerokotasun instituzionalari begira Nafarroako Parlamentuan bozeramaileek Volkswagen lantokiaren egoera mahai gaineratu dute. Langilei eta lantokiari babesa emateko adierazpen instituzional bat atera nahi zuten eta alderdi guztiek alde egin dute Navarra suma ezik. Haien hitzetan deklarazioa nahikoa ez dela argudiatuz, baina horretaz gain Nafarroako gobernuak ere hurrengo aurrekontu orokorren gastu muga zein den ezagutzera eman du. 5.200 milioi eurokoa izango dela iragarri du Elmasaiz, ogasun eta ekonomia kontseilariak. Iazko kontuekin alderatua 9,4koa altuagoa da. Presupuesto expansivo, un presupuesto que sea capaz de afrontar los complicados retos que están encima de la mesa y capaz también de afrontar las dificultades que pudieran surgir si éstas se producen. La actitud del Gobierno siempre ha sido la misma, cada uno de los ejercicios, esa mano tendida para lograr acuerdos tan importantes como pueden ser estas cuentas públicas a la ciudadanía. Talde mugikortasunaren astearen baitan, bizikletak eta ibilgailu elektrikoak ardatz izan dituen asteburu baten ostean, mugikortasunaren asteko jarduerek oinez egindako ibilbideen aldeko apustua egiten dute, astelen asteazken eta ostegunetan, hiria beste ikuspegi batetik ezagutzeko. Sandra Urra.
Mugikortasun jasangarria bizi dugun krisi ekologikoari aurre egiteko erronka bat da. Eta bide horretan aste honetan Europako mugikortasunaren astea ospatzen ari da. Eta Iruñako udala ere horretara batu da. Hirian zehar erabilgarri dauden garraio ezberdinak ezagutzeko helburua du. Eta jarduera antzak antolatu ditu udalak aste honetarako. Esate baterako helduentzako bizikletan ibiltzeko hastapen klaseak eta nola ez, bizikleta eta kotxe elektrikoen erabilera sustatzeko itzaliak. Ostegunean programari amaiera emateko goizean zehar 1500 ikasle aterako dira txirrindulaz hirian zehar ibiltzeko. Baina ez hori bakarrik, honekin erlazionatuta ere Iruñako udalak adierazi du emisio bazuko gunea bilakatuko duela alde zaharra, hala izan dadin arautzen duen legea bete nahian 2023 urterako. Convertir la ciudad en un espacio más saludable, menos contaminado, con menos ruidos, mediante la reducción paulatina de la circulación de vehículos contaminantes. Vamos a huir de medidas prefabricadas, copiadas de otras ciudades e implantadas en Pamplona sin tener en cuenta las diferencias entre una ciudad y otra. Visión clara de que la implantación será paulatina y de que las posibles limitaciones que se puedan implementar no van a afectar ni a vecinos, ni a comercio, ni a los servicios vinculados a la actividad económica del barrio. Eta memoria historikoa ere albiste Iruñean, Deierriko udalak 3 metroko monolitoa eskaini baitio Maravillas Lamberto eta bere familiari. Peio Iraizoz eskultoreak egin du artelana. Sandra Urra. Bestetik oroimen historikoak ere bere lekua izan du asteburu honetan Nafarroan. Deierri haranean Maravillas Lamberto eta bere familiari omenaldi hunkigarria egin baitiote. Larragako 14 urteko loretxoaren historioa aski da ezaguna Euskal Herrian, baina orain arte ez da oroigarri instituzionalik egin horretarako. Deierriko udalak utxune hori bete izan nahi du eta horretarako Peio Iraizoz eskultoreari 3 metroko monolitoa enkargatu dio. Emozioz beteriko ekitali jendetsua burutu zen beraz Ibirkun igande goizean. Oroimen historikoak badu oraindik egiteko bidea. Izan ere asko dira 36an fusilatutakoak, eta horien artean badaude herriak bereziki ongi gogoratzen eta barkatzen ez dituenak. Maravillas Lamberto Larragako loretxo 14 urterekin bortxatutako eta erailako neska bada horren eredu. Bere aita Vicente Lamberto azken unera arte defendatu nahian beste batzuekin batera Deierriko Ibiriku herrian erail zituzten. Gaur egun haien arrastorin gabe jarraitzen badugu ere, haien oroimenean 3 metroko monolito bat eskaini die Deierriko haranak. Ekitaldian Deierriko herritarrak udaleko kideak eta Ana Oio Nafarroako gobernuko herritarrekiko harremanetarako kontseilariak parte hartu dute. Memoria ez da iraganeko kontua, baizik eta etorkizuneko kontua, ez? Aldako ekitaldia, esaten dudan bezala, oso beharrezkoa dira. Ilusio handiz Peio Iraizoz eskultoreak hartu zuen monolitoa lantzeko enkargua. Uno de los barrenos que no había roto, pensé romperlo, pero luego pensé que estaba muy bien donde estaba y tenía un motivo para estar. Entonces, cada agujero en el borde de la piedra simulan disparos, simulan reventones, ¿no? Son disparos. Y este es un disparo más. La flor de Maravillas está rota. Aurrezkoa Eneko Lazko zen bertsoak, berri txarrak taldearen Maravillas abestiaren bertsoa dantzaz lagunduta, era guztietako keinuak ez dira falta izan Ibirikun ospatutako ekitaldi hunkigarrian. Los muertos nunca mueren, si lo recordamos.
y supongo que todos nosotros lo recordaremos hasta que nos moramos. Maravillas, Florifica de la Raga, Amapola del Camino, te seguiré donde vayas. Ez eta Fermin Valentziaren ahots bereizgarria. De flores republicanas. Zuri asko egin du ordutik Maravillas eta bere aita hil zituztenetik. Eta haiei eskainitako abestiak egon badira ere, orain arte ez da haien oroimenezko monolito bat enkargatzeko ardura hartu duen erakunderik egon. Eta memoriaz ari garela, Rodolfo Martín Villa Argentinako zigor kasazioko ganberan izan zen aurreko ostegunean. Bertaratutako perrentzak bere ahotsa entzutea espero zuen, ea zein hitz izango zituen ganberak auzipetu beharreko delituetan parte hartzea ukatzeko. Esaterako 76ko martxoaren 3an, Gasteizen izandako sarrazkian, edota 78ko Iruñeko San Ferminetan, baina haren abokatuak deliturik ez dagoela adierazita amaitu zen zaioa. Josu Ibargutxirekin egingo dugu bat, zuzenean, frankismoaren krimenen aurkako Euskal Plataformako kidea da, eguerdion, Josu? Bai, eguerdion, bai. Osteguneko saioaren ondoren zenolako sentsazioarekin gelditu zarete? Ez dakit, nik esango nuke halako gazi gozo sentsazioa, ez da? Gozoa, lehendabiziko aldiz, historian guztian, frankista bat tribunal baten aurrean jartzea gutxienez lortu dugu. Zoritxarrez, tribunal internazional bat, jurisdizio internazionaletik, hemen ez dutelako inondik ere ezer jakitzerik nahi orduan gertatutakoari buruz. Baina tira, gizon hori behintzat hor jarri da tribunal baten aurrean. Bere abogatuak, Goldarazenak, ez du gauza askorik esan, zeren, printzipioz, inputatuta dagoen krimenegatik, krimen horiek izan ziren. Historian zehar, martxoaren 3ko sarraskia eta baita San Ferminetako sarraskia hor dago. Eta berak duela gutxi gainera onartu zuen hor daudela, eta nola ez, agian bera izan zela errudun zerbaitetan. Baina betikoa, ukatu egiten du krimen horiek gizateriaren aurkako konteksto batekoak izatea. Eta hortik bideratzen dute dena, naiz eta historikoki eta internazionalki, baita nazio batuek ere esan, behin eta berriz, frankismoaren kontekstoa, gizateriaren aurkako konteksto bat izan zela, ez da. Hori lortu dugu. Gazia zergatik, berandu gabiltzalako, eta nola ez, beldur pixka batekin ere bai zeren estatuko botereak, batez ere Martin Villari buruz duela urtebete eta piku adiratze zutena, hor lau presidente hoi, estatuko presidente hoiak, Mariano Rajoy, Aznar bera, Felipe González eta Zapatero bera, hoiek lauro, duela urte terdi edo, agertu ziren Martin Villari babesa ematen, ez da? Horrek adierazten du botereek ez dutela nahi inundik ere frankismo garaia, eta batez ere trantsizioa bera ere judizializatzea. Zeren trantsizioan, kuriosoa da, baina trantsizio urte horietan 300 piku erail izan ziren. Eta horrez dute zer jakitzerik nahi. Martin Villak berak 3 urtetan, 76tik 79ra, uste dut 80 lagunen heriotza dauka bere erantzunkizupean. Hori den hori ez dute ezertaz ere epaitzerik nahi. Hori da gakoa. Eta esaten genuen, ez da, abokatuak behin eta berriro esaten duena, ez, tematuta dago, esaten Martin Villa inuzentea dela, ez duela horrekin zarraski horiekin zer ikusirik, ez frogarik ez dagoela, argudiatzen du behin eta berriro ez, baina ez dena hitz egin, epaiketan zehar behintzat izan da, Villak eman zuela artxibo horiek suntzitzeko agindu hori, ez? Bai, eta hori nabaria da eta garbia da. 77an berak esaten du
hainbat eta hainbat artxibo falangekoak eta denak egin zituela, baina ehundaka eta milioiak artxibo erret zituzten, berehala, hori den hori estaltzeko nahian. Bueno, hori nola esan, frogatuta dago eta uka ezina da. Agian beraiek orain esango dute, 77tik aurrera nahi izan zutela horrela, frankismoa kondenatu, baina frankismoa ez da kondenatzen artxiboak erreta, ez, beste hainbat artxibo daude hortik zehar, eta garbi dago hori. Bere defentsa oso ahula izan zen zentzu horretan, ez da, bere abogatuak, Martin Villak ez zuen hitzik egin, denbora guztian, ia pare bat orduko konparezentzian, telematikoa izan zen, berak ez zuen hitzik egin, ez da martxoaren 3ko testigoak ere, tribunalak ez zuen utzi hori zertzen. Baina tira, abogatuak gutxienez hainbat kontraesanetan erori zen, eta zentzu horretan gure inpresioa behintzat, eta horren atzetik gabiltza, gure inpresioa behintzat, pentsatzen dugu, posible izango dela berriz prozesatua izatea. Ze proportziotan, ez dakit, 150 dena dela, uste dugu berriz ere estatuko presio handiak izango dituela, ez Argentinako judikaturak eta Zerbini epaileak. Bertako Argentinako gobernua bera presionatua izango dela berriz, Espainiar gobernuaren gatik, eta, hor, gure zalantza ditugu. Ikusiko dugu, aste hauetan, hilabete hauetan, ze gertatzen. Josu Ibargutxi, eskerrik asko gaurkoan gurekin izateagatik eta gertotik jarraituko dugu gai hau. Kezaldatu behar dugu orain eta kulturari atea irekiz, bakizue Donostiako zinemaldia ospatzen ari dela, eta Euskal Zinemaren gala egingo dute gaurkoan nain zuzen ere, 100 Flowers, La Maternal, daude aurreikusita, baita ere, Carta mi madre para mi hijo, Errobi, eta 900 eta 18 gau. Aipatu bezala, gaur arratzaldeko 4:00 aurkeztuko da Donostiako zinemaldiko zinemira atal horretan 900 eta 18 gau luzemetraia. Arantza Esteban zuzendariak kartzelako egonaldiaz gordetzen dituen oroitzapenak dira. Eta aurkezpenaren ondoren, solasteko tartea ere izango da. Pantaiaren beste alboan agurtuko dugu, eguerdion, Arantza? Kaixo, egunon. Aipatu dugu, ez da, espetxetik igarotakoak kontatzen dituzuela, luzemetrai horretan, batzuk ere biografia dokumental bezala ere hartzen dutena. Zein ikuspuntutik jorratu duzu? Nire asmoa zen pelikula honen bidez, pixkate, bai kartzelatik gordetzen nuen artxibo gutun eta argazkien artxibo horri, bizitza berri bat ematea, ez? Eta, pixkate hortik abiatzen da pelikula, baina, ez da gelditzen bakarrik horretan, kontua ez da bakarrik artxibo hori nola baita pelikula baten barruan sartzea, baizik eta pixkat, artxibo hori garai batekoa, ez da, urte batzuk pasa ondoren nola ikusten dudan distantzia bat hartuta, ez? Orduan ikuspegia izan da, memoriarik eta bat egitea, distantzia batetik abiatuta, eta pixkat artxibo horren ikuspegi nahi baduzu, kritiko, sensible, ezakit, alde askotatik begiratzea artxibo horri, ez? Baita gaurkotasunetik ere bai, eta gaur egungo nire ikuspegitik, ez? Hori izan da pixka batea asmoa. Eta mezurik bidaltzen aldu, 918 gau? Barkatu? Mezurik bidaltzen aldu luzemetrai honek? Mezurik? Nire asmoa ez da izan pelikula bat egitea mezu bat bidaltzeko, abia puntua ez da inbeste izan mezu jakin bat zabaltzea, naiz eta iruditzen zaidan, edozein sorkuntza, edozein ekoizpen kulturalak beti daukala irakurketa bat, abiatzen da nonbaitetik, eta zer esana dauka, edozein zera, pelikula kasu hontan. Baina nire asmoa ez da izan hainbeste mezu bat artikulatzea, ez da izan bandera bat altxatzea, gehiago izan da ustuketa ariketa bat,
eta oso modu nahi bada xumean, kontatuta, eta nire asmoa gehiago zen galderak irekitzea eta ez hainbeste finkatzea mezu bat edo moraleja bat edo gehiago uste dut pelikulak irekitzen dituela galderak, nire ustez beharrezkoak diren galderak, gatazka, bizitzan dugun gatazka egoeran eta bizitzan ditugun bizitza oso politizatuetan eta militanteetan, galdera batzuk nolabait laguntzeko memoria egiten, laguntzeko gure leku politikoa pentsatzen gaur egunetik, gertatu zaigun guztiarekin, eta horretan ekarpen bat besterik ez da pelikula hau, ekarpen xume bat. Urtean zehar dagoeneko hainbat sari jaso ditu zure ikus-entzunezkoak. Gaurkotik edo aurtengo zinemalditik zer eramatea gustatuko litzaizuke? Pixka da nolabait etxera itzultzea, ez? Azkenean pelikulak egin du nazioarteko ibilbide bat oso luzea, hasi ginen iazko urrian. Martxoan estreinatu genuen Euskal Herrian punto de vista jaialdian, Iruñan, gainera nire hirian, eta orain, honea gatoz, Donostira. Eta, polita izango da berriz ere pelikula etxekoen artean ikustea, baita ere zinemaldi honek dauka nazioarteko zona handia, eta orduan sala horretan egongo da ere nazioarteko beste ikusle mota bat, Eta, orduan, niri alako paseak asko gustatzen zaizkit. Iruditzen zait, nahazten direla hor ikuspegi asko eta pelikulari aurre egiteko modu asko, Eta gero, importante izango da, irailaren 30an estrenatuko dugu aretoetan pelikula, sala ezberdinetan, eta orduan, pixka bultza txiki bat ere izatea espero dugu, aurtengo zinemaldia estreinaldiari begira. Hitzordu hori ere gordeta orduan. Arantza Santesteban, eskerrik asko gaurkoan gurean izateagatik eta oso ondo joan dadila arratsaldekoa. Mila esker zuei, eskerrik asko. Hurrengo arte bai. Tarte baten ostean itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin, arestian aipatu dugu Koldo Tigitu ikastolen elkarteko lehendakaria izango dugula gurekin, hezkuntza legearen zirriborroaz luze hitz egiteko. Orain arte.
hasiko gara ere nahi. Eta egunero legez eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, horretarako gaurko gonbidatua dugu gurekin Koldo Tegitu, ikastolen elkarteko lehendakaria, eguerdion. Eguerdion, bai. Hezkuntza legearen zirriborroa izango dugu izpide, ordu erdi honetan. Batzuk esaten duten bezala ikastolak ikastolentzat aurre proiektua onuragarriagoa alda eskola publikoarentzat baino? Kontua ez da zein hezkuntza sarelarako da legearen zirriborroa onuragarriagoa, ezta? Denbora daramago esaten egungo dikotomia publiko-pribatua gainditu behar dugula. Gure ustez nahi eta behar dugun hezkuntza ereduaren inguruan adostasun sozial berri bat eraiki behar dugu. Zein da gure herriak behar duen hezkuntza eredua eta zein da horrek eskatzen duen sistema, ezta? Egin dezagun indar berezi bat, galdera honi erantzun bateratu eta komunitario bat, ezta? Eta erantzun hori legean jaso dadila. Uste genuen lege hau lehen urrats izan zitekeela hezkuntza sistema propio baterako transizio sakona aurrera eramateko. Hezkuntzan akordioan jasotakoak ilusioa piztu zigun, baino legearen lehen zirriborroa jasotakoa atzera pausoa iruditzen zaigu. Baina ezin dugu aukera hau galdu euskal hezkuntza osatzen dugun eragileok, oraindik badago denbora eta aukera. Elkarlanean legean norabide egokiagoan jartzeko. Hau da, hezkuntza sistema propioa lortzeko urrats bat izan dadin. Ezin dugu ahaztu lege hau epe luzerako legea izango dela eta hezkuntzaren etorkizuna baldintzatuko duen testua izango da. Gure aldetik eraikitzailean egingo ditugu ekarpenak eta bai, ausardiak izan behar gara. Ausardia eskatzen dugu Eusko Jaurlaritzari, alderdiei, sindikatuei, beste hezkuntza eragilei. Bestela ez dugu aurrera pausu bat emongo gai honetan. Dikotomia publiko-pribatua hori gainditzeko beharra ikusten duzue, baina bide horretan ez aldoa legea, izan ere hezkuntzarako euskal zerbitzu publikoa sortu nahi du, begionez ikusten duzu ezin norabidetan doa orduan. Aurrerapena iruditu zitzaigun euskal hezkuntza zerbitzu publikoaren sorrera. Bereziki ikastetxeak administrazio titulartasunekoak izan ala ez, zerbitzu horretan egongo ginelako denoko atera. Eskubide eta bete behar berdinekin. Hezkuntza akordioan horrela jaso zen. Baina legearen lehenengo zirriborro honetan betiko dikotomia publiko-pribatua neurri baten berreskuratzen dela, iruditzen zaigu. Eta hori guretzat atzera pauso bat da. Publikoa, titularra administrazio publikoa dutenak, definituz, beste alternatibarik eskaini gabe. Eta gainera, zenbait artikuluetan ez gitzi, ikastetxe publikoetarako eta itunduetarako erregulazioa desberdina da. Batzuetan logikaren bat egon daiteke, baino ez guztietan. Gogoratu, hezkuntza akordioaren balorazioa egin genuenean, esan genuen oso garrantzitsua iruditzen zitzaigula ikastetxeok euskal hezkuntza zerbitzu publikoan sartzeko bete behar dituzten konpromisoak eta baldintzan jasota egotea. Gaineran, akordioan ez ziren aipatzen bakarrik, definitu ere egiten ziren. Eta berez, ezinbesteko oinarria ziren gure ustez orain etorkizunako legeari begira. Baldintza gainera sakonak ziren, ezta? Legearen zirriborroan, harrigarria bada ere, euskal hezkuntza zerbitzu publikoan sartzeko, ikastetxeek bete behar dituzten baldintzak eta prozedura ez dira agertzen. Orduan, momentu honetan, horren inguruan zalantzak sortzen dira eta zehaztasun falta izugarria. Esan nahi duzu, hezkuntza ituna adostu zenutenean konkrezioa bazegoela gai batzuetan, baina orain zirriborroan horiek ez direla agertzen? Hori da. Beraz ez daiteke ituna ez dela betetzen ari? Ados, horrela da. Ituna, gure ustez hezkuntza akordioaren elementu esanguratsuenak bidean geratu direla egiaztatzen dugu. Lehenengo adibidea, aipatu duguna. Euskal hezkuntza zerbitzu publikoaren sorrera zandakoa, babes kritikoa emon genion, baina orain zaila egiten zaigu legearen zirriborroan zertan geratuko den jakitea. Ez dakigu euskal hezkuntza zerbitzu publikoan sartzeko zeintzuk izango dira baldintzak eta zein izango da prozedura. Beraz, puntu honetan, hori egiaztatzen dugu. Beste adibide bat, guretzat ere oso garrantzitsua dena, euskararen arloan. Euskal hezkuntza akordioan agertzen ziren berrikuntza interesgarriek
ez dute islarik izan legearen zirriborroan. Akordioaren balorazioa egin genuenean, positiboki hartu genuen esate baterako ikasteredu orokortu inklusiboa jasota egotea. Bertan, zoritxarrez, orain ez da jasotzen legearen zirriborroa. Aitzitik, etengabe esparru eleaniztuna jasotzen da. Hiru hizkuntzak ikaskuntzak bideratuko dituztela, eta modu horretan euskararen protagonismoa lausoegi geratzen da. Beraz, esan dezakegu, hezkuntza itunaren jasotakoa puntu askotan, oso garrantzitsua diren puntuetan ez dela bete. Ez dela bete, ez da gauzatu eta ez da zehaztu. Eredu eleanitza edo sistema eleanitza aipatzetik, murgiltze eredua aipatzera nahiko zenukete? Logikoki, egia dena da, euskera da, nik uste dut hori azpimarratu behar duguna, legearen zigorroan gehien kezkatzen gaituen gaia. Legearen zigorroan jasotakoa gure ustez atxerakada nabarmena da, hezkuntza akordiaren agertzen zenarekiko. Eta bai, zirriborroa ezartzerakoan, bai, eta baterako agertzen da, ikasleek eskuratu beharreko hizkuntza gaitasuna derrigorrezko hezkuntza amaitzerakoan, bebia. Baina zirriborroak, orain aipatzen ari garena, ez du berariaz, zehazten zein izango den hizkuntza eredu berria. Gure ustez, beharrezkoa da zehaztea, hizkuntza proiektuak zein hizkuntza ereduaren gainean eraikiko den. Hau da, ikasleek gaitasun hori benetan lortuko dutela bermatzeko erabiliko duten hizkuntza eredua. Hizkuntza proiektuaren oinarria ez dago jasota legean. Ez da bidea jasotzen hori lortzeko. Guk argi daukago zen izan beharko litzateken eredu hori, askotan 11 aldiz aipatu dugu. Eta beti esan dugu guretzat marra gorria zela. Deitu murgiltze eredua, edo ikasteredu orokortu inklusiboa. Eta horregatik, legearen zirriborroak jaso beharko lukela pentsatzen dugu. Ikasleek gainera hizkuntza ofizialen arteko aukeraketaren arabera baratu barik. Hau da, hizkuntza ereduak desagertuaz. Gainera, bebiaren inguruan beste erreflexio bat. Bebi maila hori lortzen duten egiaztatzeko, ebaluazioa ikastetxe bakoitzeko irakasle taldearen eskuan egongo da. Gure ustez, elementu oso garrantzitsua da, eta guretzat beharrezkoa litzateke kanpo ebaluazioa hori aurrera eramateko. Beste gai bat, ikastolen elkartetik azpimarratzen duzuena, garrantzitsu bezala euskal kurrikuluma, hori ze islatzen alda, lege aurre proiektuan? Dirudienez, ez da existitzen euskal kurrikuluna. Zoritzarrez, testuan ez dugu topatu arrastorik. Eta gure ustez euskal kurrikulunean, zeinak euskal dimentzioa eta dimentzio unibertsala barnebiltzen dituen ikuspegia, jaso beharko luke ezinbestean legearen zirriborroa. Bestea beste, euskal kulturaren transmisioa belaunaldi bideratzeko. Eta, ziurtatzeko, azken finean. Eta euskal kulturaren ezagutza bultzatzeko. Estatu guztiek kurrikulum gaiari ematen diote garrantzi handia. Herri baten hizkuntza, kultura, historia izaera, transmititzeko eta mantentzeko oinarrizkoa tresna bai da. Guretzat euskal kurrikuluna, euskal hezkuntza sistema propioaren ardatz garrantzitsuenetako bat da, askotan esan dugu. Edozein herritarrek, lehen esan duen beduan, eskolaren bidez bere kultura, bere historia ezagutzeko duen hezkuntza eskubideari erantzuten dio. Funtzean galdera bati erantzun egokia emon beharra dago. Zeintzuk diraz, derrigorrezko hezkuntza bukatzean, 16 urteko gazte batek gutxienez ezagutu behar dituen gertaerak eta kontzeptuak, egiten jakin behar dituen prozedurak, eta lortu behar dituen trebetasunak eta bereganatu behar dituen balioak eta jarrerak. Implizituki hemen bi galdera daude, eta guretzat oso garrantzitsuak dira. Ze ezagutu beharko du euskal ikasle batek bere sorterriaz, eta nola izan euskal herritarra mundu globalizatu honetan. Zoritxarrez guztia ez da jasotzen eta guretzat ere puntu honetan atzera pauso nabarmena da euskararen atalean edo euskal kulturaren transmisioan.
Hasieran aipatu dugu, ezta? Lege aurreproiektuaren zirriborroaren zutabe nagusietako bat dela zerbitzu publiko hori sortzearena, baita ere doakotasuna bermatzearena, ez? Eskutik doazen handi batean eta horri lotuta kuotak ezartzea debekatuta egongo da. Lehentxeago aipatu duzu eskubideak eta bete beharrak agian zuen ustez ez direla berdinak izango ikastetxe guztientzat. Ez dakit honekin lotuta ere horrelako sentsaziorik duzu. Bueno, guretzat aurrera pausu iruditzen zaigu doakotasun printzipioa eta helburua jasotzea ikastetxe eta ikasle barkatu eta familia guztiei hezkuntza eskubidea bermatzearen aldera, ezta? Baina egia dena da ez dela inondik inora aipatzen nola egingo den hori, nola administrazioak jarriko dituen baliabideek hori ziurtatzeko. Orduan, bueno, denok dakigu benetan proposatzen den zerbitzu publiko hori doain eskaintzeko askoz baliabide gehiago jarri beharko direla. Ikastolok eskaintzen dugun zerbitzu hori doain esateko. Gogoratu, Lomloe berak ere aipatzen du epe bat eta lantalde bat eratuko dela helburu horrekin Espainia mailan. Hezkuntza legean aipamen hori egonborko litzateke. Eta doakotasun hori ezin dela bermatu baliabide guzti horiek bideratu arte. Bitartean badaude, behin-behineko neurriak, logikoki. Jaurlaritzak ikastolei emoten egiten dizkien ekarpen ekonomiko egoera zehatz-mehatz ezagutzen dugun heinean, gure kuotak doitzen joango dira, logikoki. Erabateko doakotasuna iritzi arte. Hori da gure konpromiso argia. Gero, auditoriak ere aipatu nahi dut, ezta? Auditoriak itunpeko ikastetxentzat bakarrik daude gaur ikusita. Guretzat. Neurri positiboa duda barik, ez da? Azken finean, funts publikoak erabiltzen baditugu, ikuskatuak izan behar gara. Guretzat ez da kontu berria. Ikastolek urtero ikuskatzen dituzten bere kontuak. Urtero batzarrean aurkezten dira. Eta administrazioen bi erroldetan aurkezten ditugu. Beraz, auditoriak, bai. Zehatzak eta sakonak ere. Aipatu izan duzu, urte honetan zehar ikastolen txikien biziraupena arriskuan egon daitekeela, orain arte dakigunaren arabera, eta eztabaidatzen eta doitzen joan denarekin aurreproiektu honetan, oraindik ere horixe bera izango zenuke, ala izaten jarraitzen du? Bueno, legearekin baino planifikazio dekertuarekin lotuta dagoen kontu bat da, ezta? Eta, bueno, gu jaso genuen ikasturterako ezartzen diren irizpideak agindu baten bitartez, eta horretan kezkatuta egon ginen, eta horrela adierazi genuen Araba Euskarazen, ez da? Hortik aurrera, denok dakigu moduan, oraindik ere planifikazio dekretua ez da onartu, gure ekarpenak egin ditugu, eta espero dugu guk egindako ekarpen batzuk onartuak izatea, bereziki gai hau bidiratzeko, eta ikastola txikien geroa ziurtatzeko, ez da? Azken finean, planifikazio dekretuaren zirriborran agertzen dira bizpahiru estepzio, eta gu pentsatzen dugu besteren bat ere jasota egon daitekela bereziki hori lortzeko. Hau da, jaiotze tasaren berakada honekin, gerta daiteken arazo horiekei aurre egiteko, neurri bereziak egin, tarte jakin batean ez bada ere. Eta segregazioarekin lotuta, ez? Horri aurre egiteko ere konpromisoa hartu delako lege berri honetan. Ez dakit hezkuntza akordioak zer zioen, itun horrek zer zioen, eta zer barne biltzen duen orain aurreproiektuaren zirriborroak? Bueno, segregazio inguruan egiten den hasierako proposamena eta helburuarekin bat gatoz, ez da? Planifikazio eta udalen implikazioa ikusten bai dugu tresna eraginkorrena jarritako helburua bideratu ahal izateko. Hala ere, kasu honetan ere barrio ere daukagu zehaztapen falta handia, ez da? Eta tresna horren erabilpena oso ezberdina izan daiteke, erreglamentuaren garapena erabatekoa edo bestekoa bada. Bidea egoki iruditzen zaigu, baina barriro ere zehaztapen falta horren aurrean, zaila da esatea egokiak diren edo ez diren. Guretzat, hezkuntza akordean jasotzen zen elemento bat, hau da 2003an eskola segregazioen aurkako itun bat lortzea, eta itun hori lortzeko hezkuntza eragileekin elkarlanean aritzen, garrantzi handiko elemento da, guk askotan esan dugu, inklusioa herri apostu bat dela, eta herri bezala gaur egungo goera ondo aztertuta erantzunak eman bertugu. Beraz,
hitzarmen hori guretzat klabea da. Bitartean, hor daukagu ere, lehen aipatu dut planifikazio dekretua, orain daukagu ere, kasu honetan, onarpen dekretua, eta klaro, azkenean legean ez den agertzen, zehaztapen hori ez den agertzen legean, azkenean dekretu horietan agertu beharko dela, eta dekretu horiek publikatzen direnean, iritzi zehatzago bat eukiko dugu, ze momentu honetan legea irakurrita bakarri, oso zaila da. Ez eta betarako adibide esanguratzen aipatuko dut. Izeren planteamentua, hau da, ikasleen zaurgarritasuna neurtu edo ikastetzen neurtuko duena, legean bakarrik agertzen da, dekretuan agertuko dela eta dekretu horretan zehaztuko dela. Zeintzuk izango dira elemento nagusiak ize hori definitzeko. Claro, ez badugu ezagutzen zeintzuk izango diren, oso zaila da iritzi baten horren zain egun beharko gara. Egia da, legerako prozesua luzea izaten ari dela, urte honetan eztabaidatzeko momentua, zirriborroa kaleratzeko momentua, itunaren ondotik ez gero legea prestatzen joango da, baina, aipatu duzunez, zehaztasun falta hori aurreko itunarekin alderatuta, ez dakit zer egozten diozuen? Bueno, egia da, eta batzuetan logikoa ere, hezkuntza akordioak zehaztasun handirik ez diotea. Hezkuntza akordioak normalean legearen oinarri diren printzipio orokorrak finkatzen ohi dituzte. Horregatik, gauza asko legearen artikulak argituko zituztela uste genuen, eta ez da horrela izan. Legearen zirriborroa oso orokorra da. Hainbat gaietan, erreglamentuaren bidezko garapenaren zain egon beharko gara. Nire aldetik zenbatuta gero 45 aldiz agertzen da. Ohikoa eta ulergarria da zenbait gaietan, printzipio orokorretan zentratuta egotea legea, baina 45 asko dira. Eta larriena da batzuk oso garrantzitsuak dira. Eta benetan jakiteko Jaurlaritzaren aldetik edo alderdien aldetik, ez dugu lertzen. Guk zenbait arloetan zehaztasun gehiago eskatzen dugu, lehen aipatutakoa. Besteak beste, Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publikoan, edo onarpenen prozesuan, ikuste dut lege bat zenbait ataletan zehaztapen gehiago behar duela. Orain ekarpenak egiteko aukera izango duzu, hurrengo egunotan, horiek guztiak bertara emango dituzuela pentsatzekoa da. Uste duzu tartea izango dela kontuan hartzeko guzti horiek, espero duzu? Bai, gu egia zan da, balorazio nahiko negatiboa egiten dugu, eta ni gehitu nahiko nuke elemento bat ikastolen ikuspegitik. Legearen zirriborroa ez gaitu ezagutzen. Publiko-pribatuaren dikotomiaren baitan izkutatzen gaitu berri ikastolok, itunpekoen artean. Multzo horretan sartzen gaituzte, baina argi izan behar dugu. Ikastolek ez gara beste itunpeko ikastetxek. Herritarren ekimen eder zabala gara, herrialde eta eskualde guztietan edatzen duena, eta baita Euskal Eskola Nazionalaren hasia, zementea. Beraz, uste dugu, oraindik ere lehen esan dudan bezala bidea dagoela, gure ekarpenak egingo ditugu, baina argi daukaguna da guk publikotasun eredu berriaren eraikitzean nahi dugu, titulartasunari lehen esan dudan moduan baino publiko eta herritarra harremanari kasu egingo diona, eta uste dugu oraindik ere lege honetan ikastolik bestera batera tratatuak izan behar direla. Ez dugu onartzen momentu honetan gertatutakoa, ez da nortasun propia daukagu eta nazio egitura ere. Euskal Herri osoan edatuta gaude eta hori aldarrekatuko dugu. Zirriborro alde batera utzita kurtso ikasturtearen hasierari buruz ere galdetuko dizutu, izan ere COVID neurririk gabeko lehen ikasturtea izan da honakoa, zer moduzkoa izan da eta zer moduzko matrikulazioak izan dituzu ikastoletan? Bueno, hasiera asko ere lasaiagoa, ez da? Nik uste dut momentu honetan bi polo daudela, ez da? Ikastola bakoitzean momentu honetan egoera aurreko ikasturteetan baino lasaiagoa da, baino aldiz ikastolen elkartean legearen gaia dela eta kontrakoa, ez da? Baina, bueno, zoriontzeko kontua, ni goratzen dut pasan urtean amendik egon nintzela, eta atzorre pasatuz, uste dut, 12 edo 14 galderetatik 6 edo 7 horren inguruan izan zirela, beraz, bueno, nik uste dut aurrera pausu bat da,
Eta, bueno, aurrez aurreko hezkuntza hori ni uste dute ja hori berreskuratuta dagoela eta hori positiboa da. Matrikulazioa, bueno, uste dut ez dela egongo inungo eragirerik izango duenik matrikulazioa lorrean ondo da bilena, jaiotze tasaren berakada izugarria da. Benetan nik uste dut oraindik ere gizartea ez dela kontziente dagoen berakadaz, eta gu lehenengo lerroan egonda konturatzen gara ezinbestean. Edozein kasuan, zifra relatiboetan oso pozik gaude, gitxien bajatu garen hezkuntza zarea gara, diferentzia askorekin, eta uste dute gure proiektua oso sendo dago. Eta orain, behar duguna da, aipatutakoa, lege duin bat, nun ikastolen izaera jasota egongo den, eta Euskal Herri guztiarentzat planteamento egoki bateakin. Azken galdera ere Ipar Euskal Herrira begira jarrita. Izan ere azken asteotan lehen bilara izan dute Euskararen erakunde publikoak, hautetsiek eta baita ere Hezkuntza Ministerioak, hain zuzen murgiltze eredua hitz egiteko, azterketak euskaraz egiteko aldarri hori eramateko, eta behintzat baikor atera dira lehen bilera horretatik, jarrera aldaketaz ere aritu dira, ez dakite zerbait aldatzen ari den? Bueno, ia zen aitetxea garrikatu oso baikor itzuli ziren. Baina, klaro, guk emaitzak ikusi nahi ditugu, ezta? Azken finean, eta gainera garaiz, dino gero frogak etortzen dira, eta gure ikasleak dira frogoiek gainditu beharko dutenak, ezta? Bai, aurrera pausuk emon dira, jarreraren ikuspegitik bereziki, baino ez dago ezer erabakita. Eta orduan guk oraindik ere, pizkat adi gaude, ezta? Brebetan kasuan aurrapen gehiago egon badira ere, baina basoaren kasuan gauza gutxi. Askotan esaten duguna, ez gauen uste, hain komplexua izango zenik gure ikaslek frogak euskaraz egiteko eskubidea berreskuratzea hain zaile izango zela, ez da. Beraz, jakin behar dugu neurri konkretuak zeintzuk izango diren. Ni uste horren zain gaudela, baikor bai, baina era berean realismo batetik abiatuta eta neurri horren zain, garrantzitsua izango delako. Kondo Tellitu, ikastolen elkarteko lehendakaria, eskerrik asko beste behin Hamaika Telebistan izateagatik. Bai, eskerrik asko zuei. Tarte baten ostean itzuliko gara, eguneko solasaldiari heltzeko, gaurkoan gurekin izango ditugu, Maialen Ferreira eta Carmelo Landa, orain arte. Krisi sistemiko batean sartzen hasita gaudela eta planetaren muga gertu daudela ikusita aldaketa bila dator ekotopaketak. Bizi dugun krisi ekosoziala erdigunean jarriz eta Euskal Herrian aldaketa bultzatzeko modu ez hausnartzeko jardunaldiak antolatu dituzte hilaren 30 hasi eta urriaren 2 bitartean, Portugaleten. Gertatzen ari dena hitz egin beharra dagoela iritzita. Egiten duguna alda krisi ekologikoa gerarazteko egin dezakegun guztia. Mundu guztiarentzako irekiak izango dira jardunaldiak eta horietan zenbait elkarte ekologistek, unibertsitate irakaslek, nekazarik eta beste eragile batzuek hartuko dute parte. Azken krisiak gure garaia lelopean. Portugaleteko merkatuan eta sastraka gaztetxean egingo dituzte, eta egitarau zabala aurkeztu dute jada. Hitzaldi, mahai inguru eta eztabaidakin batera, musika emanaldiak eta bestelako ekitaldiak ere egingo dituzte. Arazoak globalak izanik ere, Euskal Herrian aldaketa eragiteko zer egin behar den izango dute mintzagai ekotopaketetan. Baita xede hori lortzaldera tresna berri bat beharrote den ere. Arazo ekosozialek irtenbide ekosozialak dituzte. Ekotopaketak iragartzen dituen afisan zurezko pieza batzuk agertzen dira. Amiltzar dagoen dorre bat osatzen dutenak. Gaur egungo egoeraren metafora egokia izan daitekela uste dute antolatzaileek. Jendartea egurrezko piezekin egindako dorre horietako baten modukoa da. Altua eta ezegonkorra, oso euskorra. Ez dezagun ahaztu, labe garaienak ere erdoilak hartu zituen, eta Imperio Handiak erortzen dira. Aldaketen garaiak datoz, eta ez gaude prest. Egurrezko dorraren iduria hautatu dugu, jengarena. Gure etxea erortzeko zorian egon daitekelako. Ekiteko garaia dela aintzat harturik aldaketa bila datoz. Horiek ala gertatzen ari denaren tamainaz jabetu eta olatu ekologistara batu nahi duen orok izena eman dezake ekotopaketen webgunean, edota komunikazioa abildua ekotopaketak.eus helbidera idatziz. Irtenbide ekosozialak dituzte. Produkzio ingeniaritzako nazioarteko akademiak Taylor Dominarekin saritu zuen Gorka Ortiz de Zarate ikertzailaren lana. Ortiz de Zaratek 29 urte ditu, Gasteiztarra da, eta Euskal Herrian sari hau jasotzen duen lehenengo pertsona da.
Mondragon Unibertsitatean egiten ditu ikerketa lanak beste zenbait ikertzailerekin. Bi ikuspuntutik ikusi dezakegu. Alde batetik, instituzio moduan lortu dugu domina bat lortzea eta ibili gara 25 urte honen inguruan ikertzen hau lortu arte. Orduan, instituzio bezala oso lorpen garrantzitsua da guretzat. Gero, beste ikuspuntua da pertsonalki. Azkenean, 2017an hasi nintzen ni proiektu honetan lanean, eta egunero, 10 ordu, 8 ordu, 12 ordu, azkenengo momentuan 20 ordu, eta batzutan baita lorik egin gabe, azkenean lortu dugu. Eta lehenenga izaten oso garrantzitsua da zuretzako, baina lortzea ja kristoneko lorpena da. Gasteiztarrak dioenez, mekanizazio prozesuetan piezen gainazalaren akabera hobetzeko metodologia berri bat garatzea izan du ardatz 2021ean argitaratutako fabrikazio aurreratuari buruzko bere ikerketa lanak. Azken batean gure helburu nagusia da fabriketan gertatzen dena aurre ikustea. Eta horretarako gu garatzen ditugu, esan dezakegu simulazio batzuk, baina simulazio horiek lortzeko eta beraien zehaztasuna handia izateko behar ditugu sarrerazko parametro onak baita. Adibidez, materialen propietateak, ebaketa abiadura, antxiamena eta parametro asko. Eta horien artean dago marruskadura. Eta horien arte zidoen bi metodologia. Alde batetik, zegoen metodologia oso zahar bat, baina ondo zijoana eta emaitzak oso onak zirenak. Eta bestea zela nahiko berria, baina emaitzak txarrak ematen zituena, txarrak esain onak. Zein zen problema? Metodologia ona hartzen zituela 2 urte ensaio bat egiteko. Eta gure metodologiakin lortu duguna da, honen emaitza konparableak lortzea, baina esan dezakegu 2 urtetek 30 minutura jaitsi garela. Orain, ikerketarekin jarraitzeko asmoa du, asko dago egiteke azaltzen duenez, eta zenbait norabide arditzake bere ikerkuntzak. Simulazioekin jarraitza, hori da Industrial 0.0 eta dena horren barruan sartuta egongo litzateke, eta hori oso garrantzitsua da, makinak konektauta izatea, adibidez mobil batekin jakitea makina ondo dijoan edo ez, bera bakarrik gelditzea. Beste batetik, guztiok ikusten dugun elektrifikazio hori, kotxe elektrikoak, kamio elektrikoak eta hori guztia, azkenean pieza asko mekanizatu behar dira. Baina gaur egungo kotxekin alderatuz, konbustioko kotxekin alderatuz, pieza askoz gutxiago behar dira. Orduan, zer gertatzen da, pieza horiek egiten dituzten enpresak eradatu behar dira. Eta beraien produkzioa guztiz aldatu behar da, orduan ez badut aldatzen, desagertuko dira. Eta gu saiatzen gara, enpresa horiek laguntzen. Gazte Klik-Klak lehiaketaren 14. edizioa martzan jarri du Gasteizko udalak. Hiria argazkitan jasotzea proposatzen duen lehiaketa da, eta aurten argazkietan edota bideoetan zoria da islatu behar den kontzeptua. Gai iradokitzaile eta misteriotsu horren bidez, gazteek ustekabearekin topo egitea da helburua. Este concurso está destinado a jóvenes de entre 14 y 25 años que residan, trabajen o estudien en Vitoria-Gasteiz. Queremos hacer un llamamiento a todas las personas jóvenes con inquietudes artísticas que encuentren en la fotografía y el vídeo un medio de expresión. Irabazleek argazki eta bideo erakusketa bat sortzeko prozesuan parte hartuko dute tutoretzapean, 2023ko bigarren hiruhilekoan. Era berean, 300 euroko paribonua jasoko dute argazki eta bideo materiala erosteko bertako merkataritzan.
Eta gunero legez eguneko sorazaldiari, ateak irekiko dizkiogu, horretarako gaurko gonbidatuak ditugu alde batetik Maialen Ferreira, eguerdion. Eta Carmelo Aranda, eguerdion. Ekonomia alorrari begira hasiko dugu eguna, izan ere badakizue, eguneko lerroburu nagusienetakoa dela metalgintzako sektoreak zea patronalarekin lortutako akordio hori, hain zuzen ere LABek, Comisiones Obrerasek eta UGTek lan hitzarmenaren alde egin dutela, ELA sindikatuak uko egin dio, baina soldatak eguneko 15 handituko dira akordioa betetzen den horretan, eta klausula bat, gaurkotze klausula bat ere jaso du akordioak, KPIa igotzen bada, soldata igoera gehiago ere etorren daitezkeela ziurtatzeko. Ikusiko ditugu, edo entzungo ditugu, hobeto esan da, ELA eta LAB sindikatuen ordezkarien hitzak. Mahai negoziatzailea berriz batu zen eta zeak patronalak proposamen berritua ekarri zuen. Sindikatuek adierazitako puntu batzuetan mugimenduak eman arren, ez ziren nahikoak izan, eta berriz elkartu ziren arratzaldean bilera batean. Azken bilera horretan, LAB sindikatuak bere afiliatu eta delegatuen berrezpenaren falta aurreakordioa erdietzi zuen. Berebiziko garrantzia ematen diogu ere langileek, metaleko langileek ez dutela galduko erosalmenik hitzarmenak irauten duen bitartean. Honetaz aparte, kontuan hartu behar dugu ere, metaleko langile bat lan istripuak jasaten balin badu lehenengo egunetik ehuneko osagarria jasoko lituzkela soldata errealetan, eta horretaz aparte ultraaktibitate klausulen, aplikazio klausula eta beste hainbat eduki. Gauza korrela, LAB, UGT eta Comisiones Obreras sindikatuek hitzarmena egin dute zea patronalarekin eta Arabako metalgintzako 25.000 langilek lan ituna izango dute 2025 urtera arte. LAB sindikatutik azpimarratu nahi izan dute lortu dituzten aurrera pausoak. Esan bezala LABetik harro gaude egindako lanagatik, egindako bideagatik, harro gaude ez delako aurtengo kontua, 2 urte daramagu dinamika ezberdina proposatzen ekinbideak eginez eta edukiak plazaratuz, eta argi daukagu hau gabe, dinamika hori gabe, ezinezko izango zela iritsi garen lekura. ELA sindikatuak berriz uko egin dio akordiorako oinarriari. Sindikatuaren aburuz zea patronalaren proposamenak ez du KPI bermatzen, eta dioenez proposatutako hobekuntza eskazak gutxiengo batentzat dira. Horixe, metalgintzako sektorearen aburpentxo bat, azken orduetan gertatutakoarekin, akordio horrekin, zuek nola ikusten duzu ez, izan ere aste honetarako zeuden aurreikusita 3 greba egunak dagoeneko bertan bera utzi dituzte, akordio hori ontzat eman dute gehiengoa behintzat, eta 2025 urtera arte izango dute itun hori, 15%ko soldata igoerarekin. Bueno, nik uste oso esanguratsua dela Araban egin izana akordioa lehenengo, dakizuen ez Bizkaian, ekainean greba oso gogorrak izan ziren metalgintzan, eta orain ere egitekotan edo iragartzekotan ziren akordiorik ez egolako, eta gero Gipuzkoako kasua dago, ez da. Hor ikusten da, LAB eta ELA sindikatoa bereziki jarrera diferentea dituztela. Kontuan hartu behar dira aurrekari hauek, ELAk berak bultzatu zuen Gipuzkoan akordio bat urtarrilean, da orduan oso pozik agertu zen, 6,5ko igoera lortu zuelako, baina urtarriletik ona begira nola aldati diren gauzak, ez da? Inflazioa 10-etik gora dago, une honetan orduan. Urtarrileko akordioa oso labur gelditu da, hasteko. Gero, Arabako akordio ere, esaten da, barne produktu gordinaren igoera eta konsumo indizen, prezio indizen arabera, egingo dira igoerak eta 25 arte luzatuko da hori, modu eskalonatuan. Baina inflazioa ez da eskalonatua. Une honetan aplikatzen da, ari zara, dirua galtzen igoera horiekin ere, dirua galtzen ari zara, ez da. Eta aldiz, irabaziak ikaragarria handia dituzte. Hori kontutan hartu behar da. Zea patronalak Araban zergatik bultzatu du orain akordioa, nik uste perspektiba konkretu batzuk ikusten ditulako, askunderako eta gainera baita ere desafio batzuk. Enpresa batzuren deslokalizazioa arriskuak eta bar. Eta nahi dute lotu langilegoaren posizioa eta hortik aurrera, seguru jokatu, super irabaziak egiteko berriro, ez da. Nik uste dut hor fondoan dagoena da, begira,
ze bi modu daude errenta banaketa egiteko. Batetik zergak igo eta beraz banatu errenta horrela populazio osoaren artean, da bestetik soldatak igo. Claro, zergak igo, ikusten duzu, ez dago plan fiskal berririk, da ez da egin nahi. Eta egundoko kontrako jarrera daude, jaurlaritza beraren aldetik eta enpresarioen aldetik, eta bar, ez da. Eta soldata igoera non egin nahi da? Kasu konkretu batzutan, eta metalgintza da sektore fuerteena, mehatzurik handiena suposatzen duena mobilizazioetarako eta enpresarioentzako, eta justu orain nahi dituzte kalmatu. Nik esan nahi dutena, sartzen hor esaten edo nok duen arrazoia doelak edo labe kasu honetan, ez da? Lab Komisiones Obreras da UGTrekin batera lotu da akordioan. Eroa hor neu esaten nor dabilen zuzen edo nor erratuta, baina nik uste sakon aztertu behar direla gauzak. Eta akordioen letra txikia ondo aztertu eta aplikazioa nolakoa izango den aztertu. Claro, 25.000 langile dira, oso importantea da, doblea dira Bizkaian, 52 dira, ez da, 52.000 langile sektore horretan, oso sektore importantea da. Bizkaian ez dago akordio perspektiba argirik, orain, eta hain justu salatu dute hori KPI ez dutela beteko enpresarioek eskaintzen dutenekin. Orduan, nik uste Urbietik eta oso Urbietik jarraitu behar dela akordioa bera, akordioaren aplikazioa, eta batez ere langileen jokabidea sektore honetan, industrian sektore punteroa da. Eta adibide bat besterik ez delako, ez? Hainbat eta hainbat sektore daudelako oraintxe bertan hitzarmen itun horiek berritzen, ez? KPI-aren igoera edo eta soldataren igoera ardatz izan da, ez? Eta etorri daitekeenari ere adibide izan daiteke, ez, Maialen? Bai, hala da. Kasu honetan ikusten dut alde honak eta alde zainonak, ez? Adibidez, soldatak 15% igotzen badie, da grebak beharrezkoak eta baliagarriak direla erakutsi dutelako langileek, ez? 5 urteetan soldatak geldituta egon ziren, eta ontsa desblokeatu dute, baina egia da, salatzen dagoena, ez? Langile gehienei ez zaiela soldata horiek igoko, baizik eta soldata igoerak taulatan aplikatuko dira, orduan. Badaz enpresa batzuk, gehienak, igoera horiek ja jarrita zeuzkatenak, orduan. Minimoa 1.400 eurotik ez da igoko, eta hori bai salatzeko da esan sindikatuen marra gorri bat, ez? Nire ustez, oso zaila da mobilizazioetan sartzea, grebetan sartzea langileentzako eta beren familientzako, ez? Baina gustatuko jakitzea igual mobilizazio gehiagokin gauza horiek lortuko zuten ala, ez? Baina, konformatu edo pozik egon dia tratu honekin, akordio honekin, eta bai ospatzekoa da, ez? Gaizalatu behar dugu beste akordio bati heltzeko, honako hau hezkuntza itunari buruz, edo esan da hezkuntza legearen aurreproiektuaren zirriborroari helduta hain zuzen ere, badakizue duela egun gutxi, argitaratu zuela Eusko Jaurlaritzak eta eragile desberdinek euren irakurketa plazaratu dute dagoeneko, eta nahiko kritikoa agertu dira batzuk zein besteek. Entzun ditzagun Nagore Iturrioz, Estilasteko bozeramailea, eta Koldo Tegitu ikastolen elkarteko lehendakaria. Urren ez urren. Hezkuntza lege honek bi sareak berdintzen ditu dela, ezta? Bazala momentua, egun dugun sistema dualak sortzen dituen arazoa konpontzeko, horretara joan ere behar dugu lege bat, ez? Horrek sortzen duen segregazioa konpontzeko nolabait, eta horrek dauke jatorria sistema dualan, sistema publiko-pribatuan, ez? Orduan, lege honek hori egin beharrean egiten duena da, nolabait finkatu zuritu, ez? Hori, eta berdindu egiten ditu edo parekatu egiten ditu bi sare titulartasun desberdina dituztenak eta hortaz eginkizun finantziazio antolaketa eta eskumen desberdinak, ez? Uste genuen lege hau lehen urrats izan zitekela hezkuntza sistema propio baterako transizio sakona aurrera eramateko. Hezkuntzan akordioan jasotakoak ilusioa piztu zigun, baino legearen lehen zirriborroa jasotakoa atzera pausoa iruditzen zaigu. Baina ezin dugu aukera hau galdu euskal hezkuntza osatzen dugun eragileok, oraindik badago denbora eta aukera. Elkarlanean legean norabide egokiagoan jartzeko. Hau da, hezkuntza sistema propioa lortzeko urrats bat izan dadin. Ezin dugu ahaztu lege hau epe luzerako legea izango dela eta hezkuntzaren etorkizuna
baldintzatuko duen testua izango da. Gure aldetik, eraikitzailean egingo ditugu ekarpenak, eta bai, ausardiak izan behar gara. Ausardia eskatzen dugu Eusko Jaurlaritzari, alderdiei, sindikatuei, beste hezkuntza eragilei. Horiesek kondotekituren eta Nagore Iturriozen lehen iritzetako batzuk izan ere sakonago ere hitz egin dute biek ala biek. Sakontratatuko dugu gaia baita ere mahai honetan, eta esan bezala ez, oro har, kritika nagusinetako bat da, gero gaiz gai joango gara jorratzen, baina konkrezio falta ez, horixe da, batzuek eta bestek egotzi diotena zirriborroari hain zuzen ere. Bai, konkrezio falta dago, baina nik uste hori baino gehiago ere badagola, hau da, begira, duela egun gutxi izan nuen eztabaida honen inguruan beste komunikabide batean, beste telebista batean, da, han bertan zegoen Jokin Bildarratz ere, ez da, eta, bueno, azaldu zituen bere ideiak eta bere, bueno, konzeptuak, eta nik uste hemen dagoela arazo oso larri bat. Nik benetan diote ez dut uste, Koldo Tellitu planteatu du galdera bezala, edo hipotesi bezala, nik ez dut uste oinarri horietatik euskal hezkuntza sistema baterantz bideri dagoenik. Ez dut uste. Eta zergatik ez dut uste? Ba nik uste dut oinarrizko kontzeptuetan akatz larriak daudelako. Oinarrizko kontzeptuetan. Da esplikatuko dut albezain labur. Begira, lehenengo dago euskarari berari eman nahi zaion tokia eta esaten dena, ez da, euskara ardatz izango duen sistema eleanitza. Eta orduan, bi hizkuntza ofizialak aipatzen dira, eta gutxienez beste atzerriko beste hizkuntza bat. Bueno, eleaniztasuna, zer da hori? Lehen elebitasuna zen, orain arte elebitasuna zen, da ikusi dugu ze emaitza daukan. Elebi horietatik, egoera ez da orekatua, ele bat inposatu egiten da, gaina nonde da konstituziotik, Espainiara inposatu egiten da, denok jakin behar dugu inposaturik Espainiara, eta aldiz euskara ez da proposatzen derrigorrezko ez da Euskal Herrian ere. Orduan, ez dago elebitasunik. Eta orain, eleaniztasun hori hiru hizkuntzatako orekarik egongo da, ezin da egon. Eta ez denguru honetan, konstituzio horren menpe, Frantziako sistemaren menpe, ez dago berdintasunik, ze hizkuntza bat, kasu batean espainola, eta bestean frantzesa inposatzen dira. Ordan, euskara ez da ardatz izango. Eta hezkuntzan ikastetxe batean, ipintzen badare euskara ardatz, pausu bat eman eta ikasleek eskola atetik pausu bat ematen dutenean gaztelera etorriko zaie gainera, literalki, uholde edo tsunami bat bezala. Da hori gertatzen ari da. Orduan, euskarak galdu egiten du eremu guztietan, ze euskuntza ez dago isolaturik gizartetik. Ikasleak ikas dezake umetatik euskara, baina pausu bat eman esan bezala eta gaztelera tsunami bat bezala dator, gela barruraino eta jan egiten du euskara. Hori da egoera. Orduan, egoeraren kontra hitz politak esateak ez du balio. Hemen kontzeptu benetan erratua dago. Eleaniztasuna, gero aipatzen da baita ere multikulturalismoa, orain modan dauden bi konzeptua. Bueno, faltsua dira, iruzur bat dira hemen, zeren kultura propioa erratua ez dagoen bitartean, hizkuntza propioa erratua ez dagoen bitartean da, universala ez den bitartean hau da, hemengo herritar guztiek ezagutzen, ez dugun bitartean euskara, ez dago ez elebitasunik, ez eleaniztasunik, hori da trampa egitea konzeptuekin. Da hori argi esan behar da. Ordan ja oinarrian dago akatz larri hori. Da gero esaten da, bueno, euskara ardatz. Bale, eta basoaz proiektura, eta ikusten duzu, euskara ardatz egin duten elementu nagusiak ahuldu egiten ditu lege honek. Hezkuntzan bertan ere zeintzut, lehenengo murgiltzea. Murgiltze sistema ahuldu egiten du, eta bera Bidarraitzek esaten zuen, bueno, baina zer da murgiltzea? Gu murgilduko gara euskaraz, da gero beste bi hizkuntzetan ere bai, bueno, mesedez. Murgiltzea definizio argia dauka, da euskaran murgildu euskara universal bihurtzeko. Bat, bi, ikastolak. Zerbait izan bada gure historia hurbilean, euskal hezkuntza sistema batera hurbildu den zerbait egon bada ikastolak izan dira. Euskal Herri osoan kontuan hartu proiektu hau 3 probintzitarako da. EAE-erako, ez da? Karo, ikastolak, bueno, ez oraindik.
ja aspalditik, 1983 gertatu zen gauza bat. EAJak egin zuen aliantza bat PSOErekin da PSOEko kontseilari ipini zuen hezkuntzak. PSOEko kontseilari hark markatu zuen orain egiten ari dena. Esan zuen, hemendik aurrera ez da ikastolarik egongo dira bi sektore, publiko eta pribatua. Eta ikastola disolbatu ziren horrela, ez da? Bueno, hori da gertatzen ari dena. Hori sebera esan digu gaurko elkarrizketan Koldo Otegitu ikastolen elkarteko lehendakariak ez duela ulertzen nola ikastolak barne bildu diren publiko eta pribatu dikotomia horren barnean, hemen ere agian eztabaida sortu dezaken gaia da, ez dakite sektore batzuetatik behintzat, Maialen zuk nola ikusten duzu? Nire ustez ikastolak eta eskola erlijioso pribatuak era berdinean tratatzen ari dira, eta hori bakatxo bat da. Batzuk ikastolak funtzio sozial bat dutelako. Nik ulertzen dut ikastola publikoak da zela eta bebai pribatu kontzertado moduan, orduan hori bebai, baina ez da berdina, igual Waldorf alako eskola bat eta ikastola txiki bat, herriko ikastola bat moduan, ez? Nire ustez, garrantzitsua da auditorien figura hori sortuko dela eta eskola pribatu horrek kuotak kontrolatuko die. Hori niretako garrantzitsua da ez, ze badaz eskola askok pribatuak dira eta kobratzen ari dela eta ez nabil izketan ikastolez ez. Baizik eta ikastola, eskola erlijioso asko eta hemen gainera Bilbon ikusten dugunak, ez? Eta hor ez da bermatzen ez euskara, ez da gutxi, eta ez da ze gauzak ikasten diezen bertan, ez? Eta nietako sailkapen bat egon behar litzateke lege horren barruan, ez? Bere izin beharko litzateke zeintzuk diezen eskola pribatuak eta zeintzuk die funtzio sozial bat duten eskola horiek. Oraindik ere badirelako esaterako pribatuen artean sexuaren arabera segregatzen dutenak, besteak beste. Zer esango nuen barkatu, esaten ari gara, ez da? Oinarrizko kontzeptuetan akatze larriak daudela, baina badira ere beste kontzeptu batzuk momentuz ez direnak ageri, hori agian horietako bat, euskal kurrikulumarena, Carmelo. Arrazoia duzu, begira, hemen esaten da errazegi eskola publikoa. Begira, hemen ezagutzen ditugun eskola publikoak eskola estatala dira kontzeptu nagusietan, adibidez kurrikuluna. Hau da, estatuak inposatu egiten digu kurrikulunaren zati sustantziala, esango nuke orduan, ez dago euskal kurrikulunik. Eta hemen ez da agertzen euskal kurrikulunik, hau da, hemen berton egindako kurrikulunik ez dago eta proiektu honen arabera ez dugu izango. Claro, errealitatea zein da, zergatik ez dago, begira, gerota gehiago ikusten dugu Euskal Herria zatika. Iparraldean, eta mobilizazio maila handia daukate, oso interesgarria gaur egun, zehazkaren bidez eta Euskal Kontseiluaren bidez dabar iparraldean, baina ari dira brebeta eta basoa euskaraz egitearen aldekoa eta murgiltze sistema defendatzearen aldeko mobilizazioan. Nafarroa garaira esan nahi dut, basoaz, badabiltza zonifikazioa den apartheidaren kontra borrokan. Eta hemen gabiltza ikusten duzuen bezala. Hau da, elebitasunaz eta eleanistasunaz hitz egiten modu faltzoan, benetan hemen ordezkatze bat eta inposatze bat dagoenean espainolarena. Nik uste dut horiei direla oinarrizko errealitate gordinak. Eta horri erantzun behar zaio, eta proiektu batek erantzun behar dio horri. Euskal hezkuntza sistema bat egon dadin oinarrizko elementua da kurrikuluna, hau da, euskal kurrikuluna. Euskaldunok definitzea zer ikasi behar den hemen. Eta ez da hori bakarrik, gero adibidez dago D eredua, beste atzera pausu bat. Ikusi dugu azken aldian, eskola publikoetan beretan, edo estataletan deitu nahi duzun modua, edo transferituetan, zehatzago esateko, ikusi dugu praktikan euskara ikas dezaten da diskriminaziorik egon ez dadin, baizik eta sektore guztietako jendeak euskara ikas dezan, D eredua izan dela gutiziatuena, eskatuena eta eraginkorrena segertatu da, orain amaitzen dute D ereduarekin. Zeren esaten dute, ez, D eredua esaten zuen Bildarraitzek. Lehenko moduan berdin jarrituko dugu, baina sartuko dugu gaztelera vehikular. Aizu, D eredua zen justu hizkuntza vehikular bakarra euskara izatea. Eta ordan gaztelera vehikular sartzen baduzua, kabo D eredua. Hitz egin desatela argi. Azterketak egin daitezen, Koldo Otegitu nahiko argi hitz egin du, nik uste Esteilasek oso argi hitz egin du,
hemen de facto, da hori da beste puntu bat interesgarria, lehen zuk aipatu duzu, ez da, Maialen, kuotarik eta ez dela egongo, eta berdintasuna garatuko dela, eta bar, begira, ez du ematen, ala izango denik, are gehiago Esteilasek esaten duena da, proiektu honek egiten duena da babestu pribatua. Osa, eskola pribatuari irtera bat eman, guztiz babestua eta guztiz subventzionatua. Ordan, klaro, ez da hori nik nahi dudan helburua. Ez da hori nik pentsatzen dudan euskal eskola. Ni nahiko nuke euskal eskola universal bat, nik uste eskola pribaturik ez dela egon behar hezkuntzan, osasun pribaturik egon behar ez den moduan, ni pribatuaren kontra nago, baina era berean izan daitela euskal eskola, euskal kurrikulunarekin da euskara benetan ardaz izan da, ez da. Gauzak argi izan behar dira, debatea izan behar da, kontzeptuak argi azalduta, da realitatea argi aztertuta. Da ez dira hori egiten ari administraziotik. Administraziotik aipatu duzu, oraintxe bertan eztabaida arlo politikoan dagoelako kokatuta, naiz eta eremu gizartean ere ematen ari den eztabaida hori, baina Esteilasek zioen adibidez legea edo legearen zirriborro hau ez dela sindikatuen eta eragile sozialen parte hartzearekin jorraturiko legea. Zuek ere horrelako sentsazioa partekatzen duzue? Behar bada bai, Podemos eta IU ja hasiera baten zirriborro hau ikustean, ja esan dute ez dauela ados, ez? Eta, oraindik saiatuko dira sindikatuak eta politikoek ez biltzen, eta hau dana berriz jartzen, ez? Nik adibidez, hizkuntzan, Carmelo esan dago moduan, ez? Hizkuntzari begira, niri asko larritu nau, B2an, euskaran eta ingelesan egon behar den maila berbera, euskara eta ingelesa maila berberan jarri, ez? Eta niretzako euskara hemen garrantzitsuagoa izan beharko litzateke, ez? Nik ingelesa ikastea bai garrantzitsua ikuste dut, baina ez euskara maila berberan. Begira, hemen dago nik uste azken aldian daukagun gaitz bat, eta da segidismoa egiten da, iritzi publikoak eta komunikabide askok egiten dute segidismoa alderdi politiko nagusietatik, ez da. Orduan, edatu da ideia bat, faltzua ikusten dugunez, hezkuntza proiektu hau erabat adostu gazela eta unibertsalki onartua, eta ez da zergatik. Alde agertu zeilako argi eta garbi, PSOE, EAJ eta EH Bildu. Eta Podemosek zalantza zituen hasieran da orain ja desmarkatu da guztiz. Bueno, aurkeztu denean ikusi dugu jende guztia kontrari dela. Ordan, nortzuk dira galdetzen dunik proiektu hau defendatzen dutenak? Hiru alderdi horietako buruzagitzak. Baina, biren kasuan aspalditi dator. Nik uste argi diot, EAJak akatz larri bat egin zuela aspaldi eta horrekin jarraitzen dut, da PSOE aliatu bezala hartzea. Ordaintzen ari da oso garesti. Hezkuntzan, inguru giroan, adibideak ez ditugu berriro aipatu behar, oso garesti ari da ordaintzen hori. Eta bigarren akatza nire usterako argi diot da EH Bilduk egiten duena kasu honetan. Nik ez dut ikusten arrazirik eta motivaziorik alderdi abertzale batek apoiatzeko proiektu hau. Ez dut ikusten. Nik uste EAJ ainguratuta dagoela, handikap handi bat dauka PSOErekin, lotuta dago, eta lotura horrek eramaten du, lehen ikusi dugun bezala, 93an PSOEren hezkuntza kontseilariak esan zuen akabo ikastolak, eta orain begira ikusten dugu oihartzun berean ari direla. EH Bildurena, nik uste berpentsatu behar dutela, eta zuzendu beharko lukete posizioa. Luzitz egiten ari gara, eta oraindik ere ziur asko datozen hilabeteotan zer esan emango duen gaia izango dela, aipatu duzuenez ibilbidea edo norabidea markatuko duen legea izango delako hezkuntza alorrean datozen urteetarako, eta aipatu dugu, kezka, zalantzak sortu direla eragile desberdinen artean, langileen artean ere ez dugulako aipatu ez, baina zirriborroak ere langileen baldintzak jasotzen dituelako besteak beste, beraz irakasleak, gurasoak, hezkuntza komunitateak gizarteari zuzenan eragiten dion lege bat izango delako ez, baina uste duzu gizarte mailan kezka hori edatuta dagoela? Nik uste baietz. Nik etxe aurrean daukat eskola publiko edo estatal bat, edo transferitu bat, ditu nahi duzun bezala, da ikusten ditut oso kezkatuta eta asko mugitzen ari direla gurasoa berezik ez da.
langileak ere ezagutzen ditut, ni 43 urte eman ditut irakaskuntzan, ez da lanean da lagun asko daukat, eta oso kezkatuta ikusten ditut. Badago, nola esan, badago tresnatxo bat hor, eta da, promesa moduko bat, lusatzen zai administrazioetatik langile esan, zuek egon lasaiz, azken finean guztiok ere funtzionarizatu egingo zarete, lasaitasun bat izango duzue, funtzionarioaren lasaitasuna, da hori da promesa bat horre egiten dena, da karamelo pozoindu bat, esango nuke ez da. Baina langile asko batez ere kontzientenanik ikusten ditut oso kezkatuta, sindikatuek ere ikusten da, sindikatu guztiek, bertoko euskal sindikatuek behintzat oso argiari dira adierazten kezka handi bat. Eztabaida, ikastolen elkartearen jarrera gorantza joan da kritikan, oso kritikoa da gaur egun, oso kritikoa. Lehen esan dugu bezala hemen, muina diren konzeptuak dira erratuak, oso erratuak. Eta praktikan konzeptu horiek, nik esango nuke, adibidez EAJak eta Bildu baino soek landu ditula gehiago. Eleaniztasuna, multikulturalismoa, gure kultura dantzan da bienean da arriskuan ze multikulturalismo egingo duzu. Egunotan Inglaterrako erreginaren hiletan ikusten dena, hori da multikulturalismoa. Hau da, leku guztitako jentea doa, baina, danak inglesez. Konzeptuak halako gaietan oso zehatz eta serio landu behar dira konzeptuak. Hemen utziko dugu behintzate hezkuntzari dagokion alor hori eta gesatatuko dugu, kulturari atea irekita, zinema zaleak zarete, zinde zaleak zarete zuek, ez dakite Donostera hurbildu zara azken egunotan, Carmelo? Biharko izan ez bai, eta hau egia esan asko amableagoa da gaia ez da, eta erakargarriagoa zentzu askotan, beste eztabaida baino. Nik uste, urte txarrak izan ditugula, zinema berak arlo bezala momentu larria dituz, ze lehia ikaragarria daukazareetatik eta orduan zinema gelak ari dira usten egia da. Niretzat zinema beti izan da gauza miragarri bat, zoragarri bat, bizitza paralelo bat, nola baita esan, egia esan, Zuk zinemara joaten jarraituko duzu orduan. Bai. Zurekin ez dute arazorik izan. Bai. Besteari ikusten dut, pantaila txikitan ere bai. Baina zinema niretzat da bigarren errealitate bat, bigarren uniberso bat, eta beti izan da, eta nire oroimenik gozoenak askotan zinemarekin lotzen ditut, ez da? Aspaldiko filmak, eta filmak ikusteko egora horiek, ez da? Alako zinema gela batean. Nik asko maite esan ditut, adibidez Bilboko zinema gelak asko desagertzen ari direnak, ez da? Asko. Eta orduan badago drama batez. Baina zinemaldia, talako gerteerak eta niretzat miragarria dira oso. Eta bihar, esango dut, bihar bertan noa ikustera gainera, gure iloba batek aurkezten duen, Nest sailean aurkezten duen film bat, film laburra. Baina oso... da noizko basoa noizko, eta Mikel Elanda, gure lobak aurkezten du, bihar, eta, noski, hangoaz, laguna, familia, eta... Hori ere, apuntatuta, zinemaldian... Amarretatek aurrera, tabakaleran, bai. Zinemaldian egiten ari diren proiektu guzti horietatik. Maialen, zure kasuan, gazteagoa izan da, ez dakit... Asteburuan egon nintzen, bai, hasieran, ea Donostikiko hiria zelan jasotzen zauen zinemaldia ikusten, eta bai, eukidot aukera Euskaldun den zineasta bati elkarrizketa bat egiteko, Mikel Gurreari, Zuro pelikula presentatu dauela. Eta egia da, konturatu nintzala, behar bada igual gazte asko ez jakola importa, ez zinemaldia eta ez zinema inbeste. Badaz batzuk oso espezializatuta da zenak eta asko gustatzen zaionak, baina jende artean, fan nintzen Donostitik galdezka eta holan, eta gehienak esaten zuztien, esaiela asko behar. Benetan kontua izan daiteke, Carmelo, ez dakit nola ikusten duzun, ez? Plataformen boom honekin, ez? Gaztek agian nahiago dutela, ez? Baita ere diru kontua izan daitekelako zinemara joatearena, baina, klaro, erlatibizatzea da dena, ez? Azken finean. Batzutan, badaz, ni Madrilen egon nintzen bizitzen, eta badaz, asteburu batzutan, alako oferta batzuk, non sarrerak daz 2 eurotan edo 3 eurotan, eta bertan ikusten zan, zelan zabaltzen zan, eta zenbat jende faten zan bakarrik asteburu horretan merkagoa zauelako. Behar bada da hori. Lehentasun kontua ere izan daiteke, ez? Horregatik.
Claro, zinema, gauza bada zinema, eta bestea da euskarria, hau da zinema gelak, edota zinema pantalla ondietan, edo txikitan ikustea, eta bar, ez da. Zinema berak iraungo du, modu diferentean, esan edut, edizioa egingo da zinema gelatarako, eta mugikorretarako. Kau, ez da berdina, egia da, ez da berdina, zu barneratzeko film batean, behar dituzu baldintza batzuk, eta horiek modu optimoan nire ustez lortzen dira zinema gelatan. Baina, bueno, zinea jarraituko du, format eta modu diferentetan, da orain dakizuen bezala seriak daukate egundoko lehen formatoa zen ordu terdi edo asko jota bi ordutako film bat, eta orain aldiz jarraipen luzea daukaten seriak, bere akatzekin da bere arazoekin bebai, genero arazoekin, gehiagin luzatzen direla, ez da? Baina, bueno, esan edu, zinema jarraituko du. Zergatik, gizateria daukagun premia bat delako, eta da bizitzaren narratibizazio estetiko bat egitea, ez da? Bizitzaren arlo infinitoak batzutan, oraindik ere existitzen ez direnak, zinema fikzioa adibidez. Zinema fikzioa gaurko garaietan, garai iaia apokaliptiko hauetan, indarra handiko sail bada, ez da? Nire usterako oso interesgarria da. Eta orain aipatu duzula, begira, zinema generoen barruan, zinemaldian aurkezten dira batzuk, euskaraz gainera, oso interesgarriak lotzen dutenak zinema bera, de maravilla hori, ez da, zinema, oraingo eta orain gutxiko hemengo errealitate oso berezi, latz eta sakonekin, adibidez tortura, ez da? Zinema eta tortura badaude bi film hor, oso erakargarriak, ni itxaroten hau ikusteko. Gainera, lotuta daude, begira, zientzia fikzioarekin, baizik eta zientziarekin, zientzia zehatzarekin, adibidez, tortura kasuen inguruan, bultzatu izan den azterketa horrekin, da azterketa horren inguruan, Iriartek egiten du filme bat, Ander Iriarte, ez da, nire lagun baten semea da gainera, bikilaren semea. Bueno, begira zelako, ze multifuntzio bete dezaken modu estetikoan ere zinema, ez da, eta ze interesgarria den. Lehen aipatu dan gure lobaren dokumental hori, bere bigarrena, bere karreran, gaztetxoa da, da baso baten sorkuntzari buruz, realitatea, gure herrian egindako esperientzia bat, ez da, herritarrek lan eginda eta auzo lana eginda, esperientzia hori, horrek ikutzen du, aldaketa klimatikoa, eta ereduen aldaketa, bizitza ereduen oso gai aberatzak, baina oso errealistak era berean. Ordan, gero dago fikzioa, erabat fikzioa den zinema, nik uste hain da aberatza eta hainbesteko lotura du beste arteekin. Beste filme bat euskaraz aurkeztuko da dantzari lotua, ez da, eta Jon Maia dantzaria tartean dala, eta nik uste baliabidea handia ditugula. Eta gero daukagu ere estaztu behar rebendikazio bat, oso garrantzitsua da, pantaiak euskaraz, taldeak adibidez, ara bertara eraman duena, ez da, egindu protesta bat, eta aldarrikatzen du arrazoi osoz, horre ere, gure kulturak, begira, multikulturala barik, euskal kultura lase garrantzitsua izan daiteken, gure kultura presentzia bat izan behar duena. Oraindik ez duena, ez da, eta balorazio bat izan behar duena, oraindik ere ematen ez zaiona. 7 filme aurkezten dira euskaraz, guztia kontuan hartuta porzentai oso txikia da. Eta gero, egunerokotasunean, gure telebista publikoetan bereziki, gabezia ikaragarria dago. Ikaragarria ez da, zinemarena eta filmena, ordan. Oraindik ere rebendikazio latza eta insistentzia handiz egin behar dugu. Hainbat gai, epatu dituzu errapalada batean, igertzen da, gaia maite duzula. Maialen, aipatu ditugun gaien arabera, ez da, zinemaldi honetan ere aurrekoan agian gogora ekarriko dugu, Maisabel filmak sortu zuen arrabotsa edota inpaktu hori, eta aurten ere, hainbat eta hainbat proiekzio edo film izango dira, gai politiko, gai sozialak tratatzen dituztenak, ez da? Hala da, kulturak eta bereziki pelikulak ez hainbat gertakizunei buruz jakitzeko,
lehioak dira, ez? Eta zuk esan duzu moduan badaz hainbat pelikula gure hemen gertatutakoa edo fikzioarekin aztertzen dagoena. Carmelok aipatu dau, ez? Torturari buruzko filma bat, ez? Ander Iriartek egiten dagoena, eta ikusi, irakurri dut, Naiz irratiak egindako elkarrizketa bat, eta bertan esaten dau, ez? Egia kontatzen duten horiek fikziora jotzen dute, eta inbertsio handia jasotzen dituzte hortarako, baina, gezurrak kontatzen dutenek, aldiz, dokumentalak egiten dituzte eta finantzatiketa asko xumeagoarekin, ez? Hori da kritika bat, eta niri gustatuko litzaidake jakitzea pelikula edo dokumental hauek Maixabel edo Patriaren laguntza eta babes berbera jasoko duten ala ez. Egia da, ez dutela guzti, baina garrantzitsua da alako filmai buruz hitz egitea, komunikabideekeko egitea bai, eta hainbat publikotara heltzea, baizik eta dokumentalak die, zientziarekin egindakoak die, eta egiazko gauzak kontatzen dituzte. Carmelo, labur. Bai, labur, baina gauza pare bat esateko behintzat. Begira, askotan egon da zinema genero diferenteak eta epaitzerakoan, bai zineman da, bai literaturan dago korronte bat, niri asko gustatzen esaidana, zera, zinemak edo literatura gai konprometitu bat, esan dezaket. Tratatzen duenean, bere ala batzuk ateratzen dira, hori ez da zinea, hori ez da literatura, hori panfleto bada, eta bar, ez da, orain aurkeztu dira, sok aipatu dituzu berriro, torturaren inguruko karpeta urdinak eta bat, eta bestea, bi arnasa beharko luke, bi arnaz jarri diote, hor zuzenketa bat, arnasa da hitza, bi arnasa, zuzendu behar dute titulu hori. Baina, bi horiek, ez da, ze gertatzen da, panfletoa dira? Begira, Pako Etxeberria, antropologoa, nik uste oso estimatua eta oso kualifikatua dela, berak esan du begira, guk egin dugun lanaren osagarri perfektua da dokumentala. Osagarri perfektua bada ez da panfleto bat, da beste dimensio bat, inkluso dimensio estetikoa, da filosofikoa hartzen duen film dokumental bat. Horre balia handia du kulturan. Beste horren beste, bi arnasa, ez da, Iratzi Zorzabal, da bere amaren esperientzia tratatzen du eta planteatzen du gai bat oso sakona. Eta tortura, guk irudikatzen dugunean da, tortura fisikoa, batzutan larria, inkluso eriotzeraino eraman dezakena, eta eraman duena, hainbat euskaldun, ez da, eriotzeraino. Eta ez da aipatzen tortura psikologikoa. Zer da tortura psikologikoa? Hor aztertzen da oso modu interesgarrian film batean, oso egokia dalako. Ama eta alaba torturatu baten arteko elkarrizketa edo dialogo bat proposatuz, ez da. Karo, tortura psikologikoa ez da jakiten, da jente askori gertatzen zaio, ni torturatu izan naiz edo ez, duda hori inkluso. Esperientzia personaletik ni salaketa bat egin nuen honun, da konsideratu zuten isolamendua gartzelan 3 aldiz aplikatu zena oso latza, oso gogorra, ez zaituzte ikutzen, baina hori tortura modu latz bat dela, ez da, adibidez, tortura psikologikoa. Fenomeno horiek ikas daitezke zinemaren bitartez ere. Nik hori nahi dut azpimarratu. Hortxe, bai, egia esan oso gai interesgarria dela, eta zinemak zer eman dezakeen, ez, gizartera, eta horrelako gaiak jorratzerako orduan ere, ez, daukan garrantzia. Alde batera utziko dugu gai hori esan bezala, izan ere, beste oso gai interesgarri bat topatu dugulako, EHUk eta Arantzadik eginiko ikerketa baten ondorioz, eta diote Euskal Herriko 13 urtetarteko gazteek naturarekiko interes altua badutela bai, baina ezagutza oso urria, ez? Apenas ez dutela ezagutzen fauna eta flora bertakoa behintzat. Honi buruz hitz egiteko bat egingo dugu zuzenean Oiana Barrutiarekin, bera da zientzia esperimentalen didaktikako irakaslea eta ikerketan parte hartu duenetako bat. Kaixo, Oiana? Esan dugu, ez da? Naturarekiko interes handia, baina ezagutza urria. Nola ondorioztatu duzue hori? Hurbildu ginen ikastetxe ezberdinetara, eta bertan 1000 ikasle inguru elkarrizketatu genitun edo galderak egin genizkien, eta galdetu genien ia naturarekiko interesaik ote duten, eta zen mailataraino, eta adierazi ziguten oso altua zela interes hori, ez da? Eta ondoren, galdetu genienean zerrenda zitzatela 10 animalia basat eta 10 landare, orduan ikusi genitzun gabeziak. Ikasleak ez dira gai 10 espezie zerrendatzeko, batez ere
3-5 landare ezagutzen dituzte, eta animaliak aipatzerakoan, batez ere, atzerrikoa diren animaliak aipatzen dituzte, eta ez bertokoak, Euskal Herrikoak. Eta orduan, ondorioztatu duguna da, naturarekiko interesa bai, baina ezagutza oso eskasa dela. Duzue ikerketan ere, nolabaiteko deskonexioa, hitz hori ere aipatzen duzu ez, naturarekiko deskonexioa gertatzen ari dela, gazteen artean, zein azalpen izan dezake honek? Zein, berkatu? Nolako azalpen, bai. Bai, ingurura begiratzea besterik ez dugu, ez da? Nola bizi garen gaur egun, ez gara gure arbasoak bezala bizi. Lehen bazegoen naturarekiko beste erlazio bat, landare mutan bizi ginen, baserritan, orain asko pisuetan bizi gara, naturara hurbiltzen gara aisialdira, eta ez handikan lehen gaiak lortzera, elikagaia botikak. Gure harremana aldatu da, eta batez ere gazteetan badakigu nola bizi diren pantaiei begira, beste informazio iturri batzu dituzte, eta gaur egun diagnostikatuta dago Europa mailan edo herrialde garatuetan gazte eta pixka bat heldua garerotan naturarekiko deskonexio itzel bat dagoela. Eta horrek azalduko luke agian inguruko espezien ezagutza murritz hori. Eta honek zen nolako ondorioak izango ditu gizartean hemendik aurrera, ez da? Izan ere gazteek horrelako deskonexioa, horrelako jakintza urria izanik ez, klima aldaketaren garaian bizi garen honetan ere, zen nolako ondorioak atera daitezke, edo zen nolako erronkak planteatzen dira? Karo, asko entzuten dugu klima aldaketa, eta baina badaude beste arazo sozio-ekologiko batzuk, bai? Adibidez, biodibertsitatearen galera da bat. Askotan, klima aldaketaren erekin eskuti doana, bai? Baina, egunean, 100 baino espezie gehiago desagertzen dira mundu mailan. Eta kontutan izan, Euskal Herrian, agian ez dakigun arren, 300 espezie inguru mehatxatuta daudela orduan. Egungo gazteek ez badituzte ezagutzen inguruan dituzten espezieak, nola sortuko da beraien haiek babesteko grina bat, bai? Zeren ezagutzak normalean pizten du interesa, eta interesa horrek motibatuko du babeserako grina hori. Eta ezagutzen ez duenak ez duenez babesten, eta gure lurraldean espezia asko mehatxatuta daudenez, nik uste dut kezkagarria dela argazkia, bai, atera dugun argazkia. Ere ez da, bizimoduari begiratzea besterik ez dagoela, ez dakite emaitzak kezka bai sortu, baina ez dakite harritu zaituzteten ala esperotakoak diren handi batean. Beno, beste herrialde garatu batzuetan ikusi dira horrelako emaitzak, bai. Esperantzat pitxin geneukan, agian Euskal Herrian, Euskaldunok eduki dugun naturarekiko atxikimendu horren ondorioz, edo kulturalki dugun, abizen asko euskeraz naturako elementuetatik datoz, esaterako. Eta gure esperantza zen, pixka bat, baikorragoak izatea emaitzak, baina ez da horrela izan. Eta, mundu mailan ikusten ari den gauza bada, batez ere, esan dudan bezala, herrialde garatuetan, eta zerbait egin beharko genuke horri aurre egiteko. Mezu horri helduta agortuko gara, Oiana Barrutia, eskerrik asko gaurkoan gurean izateagatik, eta horixe oso interesgarria egin duzuen ikerketa, eta kontuan hartzekoa hemendik aurrera argi eta garbi, eskerrik asko. Zuei, agur. Agur bai. Entzun dituzu, ikerketaren ondorioetakoak. Ez dakit harrituta harrapatu zaituzteten, Maialen, zure aurpegia ikusita bai ez? Ez nekin hainbestea espezia mehatxatutak da zen hemen Euskal Herrian, 300 esan dago ez. Nik ikusten dut interes altua dauela, baina ezagutza oso baxua da, ez? Ni akordetan naz institutuan ikasi namuenean, letran ez dakit zelan esaten da, baina letran arloak ikasi nituen, ez nintzen zientziatik efan, eta ikasgaiak naturalak ez geneukan, ez biologiarik, ez ebez. Nik hartu nahuen botanika, guztetan zaidalako, baina oso pertsona gutxik genekien zer zan, edo zer motako ez dakit landareak da zen, zer motako animaliak, ez dago ezagutzen dirik, bakarrik biologiak eta zientzian da zelako sartuta, ez?
Hezkuntzan dago orduan korapiloa? Hezkuntzan dago korapiloaren aldi bat, nik uste zati bat. Baina, bueno, gaia hain da garrantzitsua eta hain da ez ezaguna ze, nik, posa handi sartu dut EHUk eta Arantzadik egiten duten divulgazio lan hau eta ikerketa lan hau. Egia esan ez da berria, ez da, ni unibertsian nengola ezagutu nuen Jose Mari Gorostiaga, zientzietako biologiako irakasle eta ikertzaile bat, eta urte luzeak eman ditu adibidez, gauza batzuk ez dira ikusten, baina ondorioak hor daude. Ari da aztertzen, eta aspalditik ari da aztertzen, Kantauri itsasoan gure kostaldean dauden haunkak edo algak, eta nola ari dira desagertzen, eta hiru espezie bereziki laminaria deitua, imantalia edo gelidium edo haunka gorria, Claro, jenteak ez daki zertarako diren, zer diren eta ze funtzio duten. Bueno, alga gorri honek, gelidunek adibidez, da iaia desagertzea dago, oinarri eta sustento ematen dio hemengo itsas faunari. Eta hainbat arrain desagertzen ari dira, eta jenteak ez daki zergatik, baina da beste horregatik, Haunkak edo algak oso garrantzitsua dira, deia oinarria hango faunarena, Da Gorostiaga kontatzen zian, eara etortzen da, gure hondartza ingurura etortzen da, eta han murgildu egiten dira, eta aztertzen dut, eta mostrak hartu, eta da gero komentatzen dizkigute, alarma bat dago kostalde osoan, Kantauri itsasoan, duela klima aldaketagatik, duela kutsaduragatik, aspalditik, espezie batzuk aspaldi desagertu ziren, Bieira adibidez, hemen ugaria zena, orain bakarrik Galizia aldean apur bat gelditzen da, hori aspaldikoa da, baina gero fauna ari da murrizten asko eta desagertzen, flora bera aldatzen delako eta desagertzen ari delako. Ordan, ez du ikusten, gu bainatu egiten gara hondartzan, irteten gara, toalla hartu, etxera joan, da ez da ikusten hor zer ari den gertatzen. Halako fenomenoak aztertu behar dira, eta ni asko posten naiz, Arantzadi bezalako erakunde zientifiko serio batek, hori bultzatzen badu oso gai garrantzitsua da. Eta esaten duzunaren arira, zen nolako garrantzia duen ezagutzak besarekin lotuta dagoelako zuzenean, ezagutza baldin badago, ez? Eta hor, aipatu da beste gauza bat, niretzat interesgarria eta da. Orainko gazteek esaten da, daude pantailei begirat ez dute natura begiratzen. Bueno, badaude moduak, adibidez, iPhone bat, edo halako telefono mugikor bat, iPhone esan dut, edo zein marka, Samsung bat, eta natura lotzeko, badaude aplikazio batzuk, eta nik ia joko bat den bat proposatuko nuke, gomendatuko nuke, PlantNet deitzen da, eta horrez ere egiten du, aplikazio horrekin basoaz baso batera, edo basoaz naturara, ikusten duzu lore bat, landare bat, eta alduzu identifikatu berehala. Euskal izena bai, zuk argazkia egin, eta planek honek ematen ditu oso modu zehatzean izena euskaraz, eta gainera bere forma, bere ezaugarri, oinarrizkoak izen zientifikoa, eta bar. Da iaia joko bada, nik proposatu diot hainbat gaztetxori eta ikasleri ere, eta oso ondo pasatzen dute hori egiten, begira. Halako moduak eguneratu behar dira, gara geu ere, ez da gure pedagogia eta lotu. Hori da askotan esaten dela, ez? Edo da askotan demonizatzen dugula teknologia, baina aliatua ere izan daitekela handi batean, eta ikusi besterik ez da, ez? Horrelako aplikazioen sorrerarekin eta erabilerarekin lortu daitekena. Bai, esaten da, gazteok ez dakitela, ez dakigula, ez? Naturali buruz, baina nire ustez biztanleri osoa pasatzen den gauza bada, ez? Baina behar bada, gehiago jakingo bagenu, errespetuz handiagoa tratatuko genuke, ez? Adibidez nik ikusten dut, Zarautzko Euskal Jaietan zelan geratu dan botelloi jostian hondartza eta halako gauzak jakitzea eta ikustia, ez? Oso larria da, ez? Behar bada halako naturaren maitasuna edo halako jakintza bermatuko bagenu, halako gauzak ez ziren pasauko. Dago fenomeno bat laguntzen, bai, honekin laguntzen ez duena eta da gure gizartea Euskal Herrian urbanizatu egiten da, urbeetara dator bizitzera gero eta gehiago, ez? Hiri handietara, eta hor kontaktua zailagoa da, naturarekin, hori egia da. Bai, horixe